Kaixo egunon, gaur ikusten duzuen bezala, Gabonetako gauza jarrita dauzkagu gure dendan. Eta gaur hitz egingo dizuet, Gabonetan asko ikusten den landare baten inguruan, pazkolorea da. Oso ezaguna da garai honetako bere kolore gorriagatik. Askotan pentsatzen dugu hau lorea dela, gorria daukan zati hau, baina hostoak dira, lore txiki-txikia duen landare bada. Eta, zaintzaz da berez, ez da zaintza zaileko landare bat. Bai, garrantzitsua dela, barruan edukiko dugu neguan eta eguzkiaren nahiko gertu edukitzia, leihotik gertu, baina eguzkia zuzen eman gabe. Hezetasun aldetik, beste landare asko bezala, beti kontutan eduki behar dugu, joera edukitzen dugula gehiegi ureztatzeko. Bestalde, kontuz ibili behar dugu, negu garaian kalefazioa asko, berogailu asko jartzen dugu, eta garrantzitsua da ondo-ondoan edo ez jartzea, bestela asko sekatuko da. Hori bai, askotan berogailuak egiten duena da landarearen lurra asko sekatu, gaikaldeko partea bereziki orduan, batzutan pentsatzen dugu sekatuta dagoela eta ur gehiago botatzen dugu, eta landare hil dezakegu ur asko botatzeagatik. Beraz, duda baldin badaukagu ur gehiago behar duen edo ez, behatza sartuko dugu beti bezala, eta ez baldin badago ez diogu gehiago botako. Negu garaia pasatzen denean, batzuk nahi izaten dute landarea mantentzea. Mantendu nahi izan ez gero, kanpoan ere eduki dezakegu udaberrian, baina eguzkiak zuzen ez ematea. Eta barruan edukitzen badugu, betiko zaintzak edukiz gero, argitasun nahiko eta nahikoa izango da. Batzuk nahi izaten dute hurrengo urtean ere gorri egotea. Pentsatu behar dugu, printzipio batean gorritasuna galtzen joango dela. Aukera bat badago gorritasuna hau berreskuratzeko, baina nahiko zaila da. Azalduko dizuet, ea lortzen duzuen. Irailetik aurrera, egunero, 4 orduz, armairu bat edo leku ilun batean sartu. Irailean 4 ordu, urrian 3, jeisten joan abendura arte, eta pixkanaka gorritu egingo da. Azkenean bere lana du, lortzen baduzue, ondo. Eta, noski, ez baduzu lortzen, betikimu baten, landare gehiago edukiko ditugu, hurrengo urtean berri bat erosi nahi baduzue. Ez bazate oso abilak landareak zaintzen, beti izango ditugu landare artifizialak.